Azuz! Iauteriei agur esan berri diegu eta eguraldi aldakorra gurean da. Baina hau ez da bideo honetako gaia, baizik eta asteburu honetako agenda. Asteburu osoan zehar Aiaran udaberriko bola txapelketa duzue. Larun batean Laudioko faktorian, hemen, Dantzaske gorputz iraultzailea ikastaroa. Laudion aurrentzako sorgin zapatuak. Eta Amurrioko antzokian Tierra de Nadie dantza ikuskizuna. Igandean, Aiaraldeko mugimendu feministaren batzari irekia hemen faktorian. Eta arespalditzan igande arratsaldeak familian, sorgina txirulina. Asteburu honetan ere, zinema eskaintza zabala duzue eskualde osoan. Gogoratu, agenda deialdietan gehiago kuskuseatu nahi izatekotan, jo aiaraldea.eusera. Eta azkenik, erleek erlauntzera polena eramaten duten moduan, zuek ere zoriontasuna jaso eta zabaldu.